etxeko karrera bukatzea munduko onenekin postasun handia eragin behar du. Zer moduz fundala etxeko karrera? Bai, egia esan, oraindik ez dut sinisten bukatu izana. Etxe ondotik pasa naiz gainera eta emozioak pila nizkan. Nahiko gogorra izan da eta... Bueno, sufritu egin dugu asko eta azkenean ez genekien denboran sartuko ginatekeen edo ez, baina lortu dugu eta oso pozik. Egia da postua ez dela mundu ona izango, baina zure mailako txorrendulari bat, azkenen ez zeatela profesionalak munduko onenekin hola ibiltzea, erakusten ez zea, lehenengo urteko izan da oso mailanean zaudela eta etorkizun handia dakazula. Zezen txasokin profesionalekin lehenengo karrerakin da geho? Bai, hori ni gaur ez nuen posturi bilatzen egia esan, ez nekien iritsiko nintzenik ez da. Eta orduan nik gelditzen naiz horrekin bukatu izanaz eta pelotoiarekin gozatu izanaz. Oso berezia da horrelako lehiakidekin egotea eta benetan polita. Beste bi lasterketa falta dira Euskal Herrian, seguro, soberan ezagutzen dituzun errepideak direla, si akaso bukaltzeko errazagok izango direla, hasieran ez dudak eskatelako inbeste mal dago hor, zezen txasu urrengo bi lasterketetan? Bai, hori, azkenan ez dira hemen Iruñean, baina txekoak ere dira, ezagutzen ditugu errepideak beste lasterketa batzuetatik eta gogoekin ere egiteko horiek hemengoak baitira eta azken dijo bazen. Zorionak idoia, espero dugu elkarrizketak egitea aurrean zar. Mi esker. Vale.